bi kilo pasatxo eta Bermeoko teila baten moldearekin altzairuz egina. Ezaugarri horiek ditu bihar Bermeoko izaro irlaren parean itsasora botako duten teilak. Aurtengoa Txuspo Poio artistak eginiko obra da. La teja es un elemento Teila elementu erreala izateaz gain elementu simboliko ere badela dio Poiok. Plan imaginario. Izan ere Bermeoko, Elantxobeko eta Mundakako itsasontzien puskekin dago eginda. Horrek badu esan nahi bat. Porque los barcos tienen una relación muy directa con lo que es su propia Itsasontziek hiru herriekin harreman zuzena dutelako dio. Son partes que de alguna manera hablan del día a día de cada pueblo. Izaro izeneko proiektuaren adar bat baino ez da telarena. Irla ardatz hartuta lan ugari ari baita egiten. Helburua bakarra, hiru herrien historia eta memoria argitan jartzea. Poioren esanetan, izaro ez baita irla hutsa.